Kaixo, Lasalle Donostia gara. Azken urte hauetan, aldaketa prozesu batean murgilduta gaude. Honen erakusle da ITB, gure proposamen pedagogiko berria. Ikaslea bere osotasunean zaindu nahi dugu, etorkizunean mundu hobeagoa eraiki dezan. Horretarako, dimentsio guztiak zaindu eta landu nahi ditugu. Alderdi kognitiboa, pertsonala, soziala, emozionala, espirituala. Honetara dator, ikaskuntza testuinguru berria. Baina, zergatik izen hau? Ikaskuntza erdigunean jartzen dugulako ikaskuntza, ez irakaskuntza. Ikaslea da protagonista. Testuingurua, benetako ikaskuntza lortzeko ez delako soilik zer ikasten dudan. Zein modutan, norekin eta nola ikasten dudan, eragin handia duelako. Berria, metodologia eta modu berriekin, gizarte berri bati erantzun nahi diogulako. Protagonista ikaslea dela argi dago, baina nor izango du bidelagun? Irakasle hezitzailea, laguntzailea izango da, eredua, bitartekaria. Eta familiak, zuek, eskolarekin elkarlanean behar zaituztegu, ondoan. Eta badakizue zer den eskaintzen dizueguna? Proiektu testuinguru batean lan egiteko aukera, multidisciplinarki, kooperatiboki eta balioetan oinarrituta. Ezagutzak eta oinarrizko gaitasunak lortzeko mintegi eta tailerrez baliatuko gara. Eta bereziki garrantzitsuak izango dira egunaren hasiera, ikasleei harrera egiteko eta eguna planifikatzeko, eta itxiera, egunaren gogoeta egiteko. Eskola berritzea da gure nahia, eskola bizitzarekin konektatzeko. Ikasleentzat hoberena nahi dugu, motibatuta eta baloratuta sentitu dadila, den bezalakoa, edo zein dela ere bere goera edo izan ditzaken zailtasunak. Ikasleak maite ditugulako, bide hau elkarrekin egitera gonbidatzen zaituztegu. Askoz ere gauza gehiago ditugu zuri eskaintzeko. Gure ikastetxeari buruz gehiago jakin nahi baduzu, gurekin harremanetan jarri. Telefonoz, emailez, edo gure ate irekien egunera etorriz. Ez galdu, bertan ezagutzeko aukera hau. Mila esker eta laizter arte!